Ik makina asmatu? Aberastu ingo gainera, seguro. Oso itxura modernoa di. Kontrako estarriko ikusleok. Hau da, Martxelo Itorra! Martxelo Otamendi itzultzeko makina asmatu dira. Zer esaten? Ik ondoak, Xavier. Zertarako? Martxelo etortzen zen bakoitzen. Nik ez niantutik ulertzen. Hoi dena bukatu da, Nire arazoa, Martxelo Itorrekin. Nire arazoa ez, nirea eta ikusle guztina. Proba tingo aldi hau. Sartu da hila, Martxelo Otamendi! Gabor, Martxelo. Gabor, Martxelo. Ezer baino lehen barkamena eskatu nahi dizut. Hau errespetu falta ikaragarria iruditzen zait. Hain argi hitz egiten duen gizon baten hitzak itzultzeko makina behar alda. Bueno, aspaldi zautze dira etxe hau eta Babelen eta Sentxoan aspaldi dira zautze dira. Oain esaiazu, ez tekela beharrezkoa. Nola izango dut beharrezkoa? Bueno, kontrako estarrian zientziaren alde apostu egiten dugu eta esperimentu bat egingo dugu. Eta, bueno, arratoiekin eta esperimentuak egiten hasi aurretik, Martxelorekin egingo dugu. Eseri, Martxelo, mesedez? Bai. Oso. Martxelo. Hau da, Martxelo Itorra, bale? Hauxe jarri. Mikrokaskoak jarri. Pena da musika zaitzea. Bale, hau kalibratu. Bueno, lehenik eta behin, galdera neutro bat egingo dugu, kontrol galdera deitzen zaiona. Bale, prest daude, Martxelo? Bai. Oso ondo. Martxelo Otamendi, 6 bider bederatzi? Ebrede uste badako, Berrogeita malau. Zemat izango dira. Esan indik? Martxelok esan duena. Martxelo gauza bera esan dik. Bueno, a ver. Netzako kristona, a ver. Vale, importaz pasek, Xavier, nik entreestetuko diat gaur Martxelo. Ados, aurrera. Oso ondo. Bueno, urrengo galdera, Martxelo Otamendi, zer iritzi duzu, Rajoyren adierazpenei buruz, Kataluniako galdeketari, ateak isteaz? Bueno, nik uste, esatu ez da berda, ez da, aieteko kofi berti da, eta Eskoziako gazta zatu bat, eta Galizira. Mariano, seko inutila aiz. Segi Galiziara puro errexera. Ondo, Martxelo. Etxean ere ondo entzun dezuela pentsatzen dugu. Bueno, Martxelo, zer deritzazu Cristina Borbokoaren imputazioari buruz? Bueno, argi dago da beraka. Eta bestetik ere Eskoziako... Pasaiako portura. Niri uzten badidate, Pasaiako portuan jarriko nuke. Bakaioa deskargatzen. Lehenengo aldiz ulertzen dut, Martxelo, errak. Baina gauza bera esan diketa. Xavier, bai, bueno, hemendik aurrea mundu osoak ulertuko du Martxelo Otamendi. Ez benik bere konprobazio txiki bat ingo dute. Zuk erabili nahi alduzu zerbaitetarako, Martxelo. Erabili lasai. Bueno, Piskat? Hasi. Bueno, gustatu da Eskoziako gaztazti da uste behar, jamari dorrealdei. Ertzainek erosi dute kriston helikopterua, zertarako ote nahi dute olako aparatua. Gozatik, kantatzen hasiak? Oso, no? Eman berriz. Bai. Bueno, Eskozian referendum eta aieteko konsonantetakoa, Artur Mas da Carro Rovira eta ETV3. Eta orain txiste bat. Bai. Bale, ez da berdera, eta, bueno, nik uste, eta sensazio behar da egin, eta sensazio behar da. Marrastorik ere ez da. Eloia gora. Eta agertzen dira, Pirritx Porrotx eta Patxi López. Peta bat erretzen. Zein da pelikularen izena? Pirritx, Porrotx eta Patxi López peta bat erretzen. Peta bat, porro bat erretzen. Bale, uste barako da. Ona! Patxi Porreta. Bueno, ikusi ezue denok, ETV-ko programa guztiak, Euskadi Irratiko programak eta Kataluniako El Punt TV3 eta guztiak, baita Kamnoueko palkoa bera ere instalatu zuen toki guztietan, Martxelo Itorra! Bueno, vale, emozionatuta zago mutila behar ondai ala, platz. Gustura bizitzeak asko bali. Horixe duk dena. Eskerrik asko, Martxelo Otamendi. Gaur ere argi eta garbi egin duzu.